Bueno, ja badakigu, xerra nola samurtu. Baina hemen teilagoak saldu zaigu, eta derrepente hemene, unitxer. Guain nahi naiz ni hemen, gauza lotzen. Gaur, Madalena eguna, o gaur, arrantzale eguna, teila botatzen dago. Gaur da arrantzale egune. Eta teila bota behar deu. Ez, gaur ez da botaten teile. Izaro bermiotarra da, beti, eta argi dau, bai. Mundakako ez alda. Ez, argi dau. Gero, kontraizuko kingoten baten da bestin, bai. Izaro da bermiona. Bai hori botaten du ustailak 22. Segunetan. 22 de julio, Madalena unetan. Madalena ez alda kolak aurra botatzen. Ez. Madalena Virginia. Vale, ustailan itea hori. Ustailaren 22. Eta gaur da, irailak, 9 septiembre, gubermion esaten duz fetxa lanak. Gutako euskal jaia dira, eta orduan eske egun hontan naztuta otegea. Zarautzen euskal jaia. Eta bermion arrantzalegune. Aurre txikau zapizegaz, alkatezik emondoz da kulturekuek, eta mentala be, maoneskue. Niri erdiz, modernua, eta zapize, txas. Aurrekoan etorri zinan, jarraitzaldezu kirolaiten buru belarrire bai. Enezu kusten, fin. A tope. Eta zukaldatzen jarraitzaldezu. Apurtxu bet. Bueno, gaur, xerrakin ibiligea nola xamurtu, baina arrantzalen eguna izan da, barmainai emango jau, pare bagauzakin lagungarri, eta ondo pasako dugu. Ederto, betikules, ederto batien. batien. Gora unitxer, eta gora bermeo. Bueno, lagunak, eta unitxer, garatuko izuet pausuz, nundin nua biliko gehan, barbaina huekiteko gara gaian, bale? Bai. Bermione barbaina ditxalda. Barbarinek, bai. Bakizu zauzteko kostetan, segun zeportutan, arrai berdinak izen desberdina dazkala, ez da? Haulanda. Gu barbaina ditxe jo. Eta barbainak dia, hauek arrokakoak dia. Zeratik daude fangokoak eta arrokakoak. Eta arrokakoak dia gorriagoak, eta fangokoak diena da ilunagoak. Claro, basigaz dauzela. Bai, hoi da. Eta hauek daude kiston goxuak dia. Itxaskia ematen duen. Nola itxaski jaten egoten dian, koloriare horrena daka, eta zaporia daka mundiala. Ingoitugu garbitu, skatak enduta dazka, lomitu bateako diou, eta lomito kutsiko ditugu, ontzen pixkat, jengibre limoia, estila eta sojakin. Vale? Behin, hor, ja, onduta daudenean, markatuko ditugu plantxan, sartai batian hemen, eta jarriko ditugu pure patata berezi baten ganian. Pure patata berezi hau iteko garaian, behitu, hemen dakau, belarrak, dazkatela hemen papelakin, bestela bertan bera gelditzen dira, guen ateako jot, ja. Ez eta zuna potxua eta humeda digaz. Albaka, zeituan bertan bera gehatzea. Orduan beti jartzen dio hau, gehiago mantentzeko. Ingo deuna da, patata egozi, patata egozita dakaunean garbitu, zanpatu, gurinakin, krematu ingo dugu ondo, eta behin ondo krematuta daunean, albaka ostok txikituta, eta oliba beltza txikituta, gehituko eskeu patatai, bale? Orduan, patata hori erabiliko deuna da, plateran azpin jartzeko, barbaina markatuta, gainen jarriko dugu, eta onduan ingo dugu entxaladatxo bat, entxalada ez, salteatu bat, zia zerbana, lagungarri bezala. Eta nola ingo dugu? Gurinetan, ingo dugu, baratzuria pixka tostatu, behin tostatu deunean, pinazik, gorrituko ditugu, horrea gaina, zia zerbak bota, gero pasak, eta bukaeran, kaparrak, eta gaztafeta pixkata. Eta hori onduan lagungarri. Pentsalei gatsa dela, bai, Susan Artistigaz esplikeko zu gitxik ondo, da urtengo esku. Seguru bai, eta holako laguntzaileakin ezin daue. A ver. Bueno, nik gunaiz barbaina garbitu eta ontzen jartzen, patatak uretan nola xegosten jarriko ditugu, eta adibidez hemendikan bai beharko ditutela, 3 baratzuriale, gurinetan gorritzeko, bale? Hoi zure kontu, bale? Ni asko nahi honegaz. Unitxer, ondo, aurrekoan etorri zinean erarki pasa genuen, eta zenbat ikasi genuen, eta ze garrantzitsua dan, gorputza martxan eukitzia, ez da? Da bakotxa beran neurrire. Bakotxa beran neurrira. Ezintxun egin da beste persona bateriko pize, edo Instagramen urteten da bine, TikToken. Hola gelditzezea, okerra gelditzezea, eta ja gainak bertan bera usten dezu gaina, ez da? Hori da. Bueno, lehen da biziko eta behin. Ala nun, ikitxike, A ber, zelan nun, esan. Andra Marik, ez da? Bai. Zer festa eharrak? Zenbat egun dia? Gaur da arrantzalean eguna, baina egun baino gehiago dihoaz, ez da? Andra Maiz etiez, billo bat egun. Normali izaten da, bai Donosti, bai Bilbon, bai Gaztezen. Azte nauzia. Baina guri da, azte bat baino gehiago. 10 egun diez. 10 egun. Claro. Bas pare. Bai. Zer pasaten da? Da jentik esaten, eske bermiotarra tiez, farra sali da beti, zaizeta. Eske bermiotarrak esan gari urte askotan, lanbide bat okintzu itxosokue, total gogorra. Claro. Da askotan, portora heldu,
kostizo esaten dana, Takora, etorri gorputza, ez da? salbata gauz. Da orduan celebran bide, bizirik egotie. Da orduan farra saligariz, da orduan jaizepe lusietakuz gero akuz San Juana, Madalenak, eta beste zai celebraten diez, da bai jaigiro osasuntxuen. Gutxutezan, eitzen duz, bai, jaizepai, bai, musikigaz, dano batera zantzan, eta persona danak, eta alako. Eta goxatzen beti, bai, ez da? eta gaur da, jente askontzako, beste, igual, egunik importantiena, bizizeko ez. Zuretzako bai, Niretzako Gutako igual hilaria Euskal Jaiak, bai, bueno, San Pelaioak izaten dira, uda azteko, eta uda bukatzeko Euskal Jaiak. Niri gaurko gune baino gustatzen daz gehiz hau Madalenateko. Bai, Bai, zeda itxosuntzuen lehela bizarora, gero beste, da gustatzen da hori gehiz hau erromeri moduen. Arrantzalegune total politxe da, benetan. Zeda, nortasun beteriko egune, 1973 eta iruen edo, hasi zan, lehen aldiz. Eta esan zan, omen duteko apurtxu bet, itxosoko gizonak. Bai, garo, gizonak eta gaur egun ja, andrape bai, neskape bai, da pasaten dana kuriosue da, eitzen dauela, gizonak eitzen du alde batetik, zaize, eta andrak beste alde batetik. Kuadri ekitzen diez, bai, banandu. Banandu, bai, esentzu naturalan eta arazukokin barik. Hau da, azten da, bai, amabizetan gitxigora bera, da batez bediez txaranga, zaize, herrizetan, eta bateri bestera, zantzaka, algaraka, irrintzike, santxue bota, bakizu, bermion zaten du santxue. Santxue da... Santxua. Irrintziz, irrintzia bermion da santxua. Eta nola azten da, adibidez, gaurko egunean, nola azten da egunaz? Zer topatuko egunan hasieratik? Leko batxutan txoku nitzen bazun bazkaize gero, baitzen zulera zukadatu geu gauzen moduen. Da non ordua putxu eta rintxua preparaten gauzek, edo aurreko egunetipe aldizokin preparata. Eta gero ja da, kalien egotie. Irailean egunien egualdi normal epela edo nauten da, esaten da udita gero, da, bueno, oten gara kaleti disfruteten taberna bateri bestera... Pixka kanpotarrari egila jundia behanen etxeaka, eta pixka terriko entzako, ez da? Bai, pasaten dana da, por ejemplo, zuk datoren urtien, hemen ez pagauzen, dio txutxo, Joseba, pasatoz geugaz, da kuadrigien hartzen du igual lagun barri bet. Da erakusten txagu, karo, beste bat, bermion saiatuten gara egun horretan, maonez duti bai, maoi hemen, da minen euskerie. Euskera zitzeko egun horretan, euskera sabestuteko, zengote zonek, alako saltitzu txikizek edo ez? Hori, geho ingo deuna da, bai, salti txikitanin, geho gurinak ingo xatzeko, bai. Bale. Orduan hori pasaten da, orduen, da, egun bet, eitzen dune, bermiotarrok musikigaz, jantzigaz, txarangigaz, euskeraz egin berba, askotan igual lagunek, ez zuzenak ikusi urte guztizen, arrantzalegunien edo marinero gunien... Topatzezate, kuadrillakin egon, ez da? Esan egoten gara, da celebraten du hori egune, modo berezi baten. Da egize dabe, batxutan, gure txokun, por ejemplo, berandu guzaten. Igual atxaldeko bostetan, txokun, aurrekuen etorri zinan maltalakin txokuana, ez da? Andako gordeta, gaur ekardo eta moderno, bai aurrekuen etorri nahi txen, nola zan txokuen izena? Aterri txokoko amantala, aterri txokoko kuadrille, da guri esatzuten modu, nitzen dune da, berandu zan, eitzen du amaiketako batxutan, amabizetan edo igual berandu hobe, da gero urteten gara, da taberna, batxukaz zantza, leko batera zuen, arrozkubet, zabaletako bat, eta hori, sobretodo gentigaz egon, albadan euskeraz egin berba, eta ni pentsate dut egun, benetan, zoragarriz esaten dela, bermeoko iturek eta nortasune, aurrera eruteko. Bai. Eta, gero adibidez, esan dezu hor amaiketako behar bat, kale atea, eguardi alden edo arratzalde alden zetopatuko du. Ni pentsatzen dut festa... Oparua izango dala, ez da? Ez dakiz... Bai, alde batetik bai, pasaten dana da beha, atxalderako zanda gero, vapora kargata oten diz, bermio esaten da moduen. Vapora kargata, daia jente oten da, gaztiek ez, nire nahi hain gazti, bai, gaztik oten diz, ondin otopera, bai, jente nagusiz hau, vapora kargata da, suabe du ez aize, oirentz, gitxik. Beste batzuk goizalde artez egiten dago. Siesta itea. Eso es, batzuk bai, beste batzuk ez. Vale. Eta, bihar amarrian jarraitzen du parrandak ere bai? Jarraitzen du festak edo... A ber, hor pasatzen da... Amarregun horiek noiz bukatzen dira? A ber, hor diez, Andramari eta Eupeme deuna. Hau da, Andramari eta Santa Eufemia zaizek. Orduen zer pasaten da? Ezin zara egon amarregunetan topera, o full, ez da esaten da les ingleses. Orduen pasaten dena da, txupinazo gune, zazpize, eitzen da bermion gauze berezi bat, eta da, gutaku, euskarri bat edo persona bat, eta izaten da Sicili, eta da Lamia bat, Marijaia esaten den moduen, edo Zeledonen moduen, eta Sicili hori aurkeztuten da zazpizen. Eta izaten da txupinazo edo dunbada egune. Egun horretan behentik jaizeko lehenengo kogunea lez, azten zara topera, gero sortxizen, suabetxua bitzen zu baie, guzture zauzeles, urten itzen zuztabe, zazpizen, sortxizen, behatxizen be, marinero egune dalez, atope arrantzale egune, da ja, amarrerako zauz, Andramai irugarren aditzuten txago, no? Irugarren egune, esaten da bermion,
katuka hauen ibikulez, edo rotazio bako girasola, zauzela. Rotazio bariko girasola. Rotazio bako girasola, gauze politxe hori. Edo katuka benik ibikulez. Oten, zera, txiko falta huele ez. Trabeseko paelale, esan beste, esa era. Da, ja, amarrenako zauz, bueno. Eta gero zuz, rekuperaten gitxik-gitxike, zau da, Tour de Franciales. Eitzen zuz, etapa Reina, Pirineos, gero Alpes datu estu. Eta gero barrio gora etorri berzea, ez da? Holanda. Eta gero oztabe, egun potentik esaten diz, ba, normalien, 15 da 16. Amasei oten da azoka bat, azoka berezize bertan, lameran, oten diez oiarrak, ganau oten da, da, bueno, alako... Ferilla. Eso, ez, ferilla modukue, Taraska plazan bebai oten da. Eta gero, erdiko gunetan, boten diz bai playback, errikirolak, eta alako hainbeste ekitaldi, eta gero giro politxoten da bai txosnatan. Eta, zuk, ekitaldi horietako askotan parte hartzen dezu, adibidez, karaoken da parte hartzen dezu? Hor playbackan gu, ni urte askotan esan nahi antolatzaile. Ze ni hona itzen itxuki irratian, ada irrati bat Bermion ondana, irrati municipal bat, udal irratia, eta eitzen zandun antolatu. Playback hori lelau frontoien, gero ertxilla antxoki zen bebai, da garre egunin itzen da lameran, antolatuten da kultura zaiak, eta gauze politxe zaten da, bai gazte eta nagusi zentzako. Playback lehiak eta, bueno, gero tenizur jolasape bai. Eta playbacka, a ver, kontatu azkenengo urtetan zea bestitu egin dezun playbacka. Nik ez, nik parte hartu ez, nik urteren baten entzot antolatu, eta gero ia parte hartu, esto parte hartu asko, egiz esan. Vale. A ver, nola zoazorekin? Txikiza hau edo hablan ondo. Earkila gazu hori, Ondo dauz, vale. Oso ondo, nik hemen barbainak utzitu. Barbaina hauek baina ez ditugu gotako, zeatik anaukero, arraizopa bat iteko, ezin hobia, barazki batzuk gorritu, oi bota, gio dena, hola, flanbeatu txiki bat eman, ardo zuri pixkat, eta listo saldi. Birrindu, hola, sopako pixkatekin, hori pixkatekin, da arrai sopa bat itea buru horiekin da eskatatekin, ezin hobia. Baina hemen daka hoia, barbaina garbi. Garbi. Guain, hemen bitu eskataka gure, espinatxoak ekenduko iskiot, eta guain hau ontzen jarriko dugu. Kusezu hemen jarretela, soja, jengibria, limoia, eta estilla. Eta jarriko ditugu, hola, untatu, eta aragila bera beira. Torria jonea. Bizikan dago, guain bizikan dago. Fresko eta hau. Arraia eharra da, Bai, zapore goztu. Baina fresko don behar dute, Barbaina ikendia askoetzako gustatzen, zeatikan, igual fresko ez durako topatzen. Eta bebai... Barbaina da arrai bat fresko egon behar duna, bai. Dana bezala, Parkatu, zeukinzun bihar guztize bestalako nerreza. Bai, eta hola ematen baizuea, Ahí está. Zenik amentzatzaz hau erreza da, bai, hori profesionalak inbida ondo intze. Bai. Hemen ingo deuna da, baitu, Gurina jarri, eta zuk, txikitutako bat ere, bertara bota. Ona bota. Bai, eta suabe, gorritzen hasiko gea batzuia. Bueno, eta hemen pixkat itzen deu, lehendabiziko urratzak eman ditugu, eta jungo gea lehendabiziko erreportea ikustea. Eta jungo gea arrandei batea gaina. Eta ze arrandei, Felixena, gurekin egontzan hemen, eta gaurkoan barbainak egakutziko izkigu. Guazen ikastea. Kaixo, Joseba eta Kuadrilla, zemuz, ni Lander naiz, eta gaur Iruneak hartzen zaituztegu arrandegia Felix arrandegira. Eta barbarin batzuk ekarri ditugu zuei erakusteko. Barbarinak ezagutu baino lehen, pixkat gure historia kontatuko dizugu. 72an atxa hasi zen lanian arrandeian, eta ja jubilatu zen, baina ni juz 28 urte hemen lanian, Kandelasekin eta Mari Carmenekin. Eta hemen txegaude, arraia saldu eta saldu. Gure ezberdintasuna beste arrande egiteatik anta, gehien bat nire ustez da, barietate asko ekartzen dugula. Hemen Irunen arraia jateko itxura ondila dago, ondarra bilarako gonduan, eta barietatea eta kalitatea. Egunero joaten Pasaira erostea, ondarra bira. Nola ez, geho jendearekiko tratua. Hemen gure familia bezala tratatzen dugu. Eta gehien bat, saltzen dugun, arraik gehien entzuena, hemen saltzen dugu, baina gero eta gehiago, WhatsApp bidez, pagina web, Irun Market, lokalki saltzen da, eta hori gero eta gehiago dihoa. WhatsAppen, ikusten dute WhatsApp bidez mostrare guztia, eta horre saltzen dugu gero eta gehiago. Gure berezitasuneteko bate baira garaiko arraiak hartzen dugula. Antxoa garaian, barbarinak egoain da garaia, garaiko arraiak.
Bueno, orain bai, barbarinak aurkeztuko dizkizuet. Barbarinak, azteko, arrai urdina da, uben dakalako isatxa. Ez legatza bezala, legatza plano daka. Legatza arraintxuria delako. Eta barbarinak daude bi motatakoak. Arroketakoak eta defango esaten den bezalakoa. Eta arroketakoak dira zapore hobea daukate, eta betire garesti izaten dira ere bai. Eta defango ere bai, izena daka pixkat itxusia, baina ere onak atetzen dira. Eta gehien bat jendeak ematen du pregitzeko, eta ondila dianean hau bezalakoak labeako eta horrela. Gehien bat, barbarinak arrantzatzen dira Atlantikoan eta Mediterranean ere bai, baina honeak hartzen dugu mengoak, Golfo de Bizkaia. Hortik arrantzatuak izaten dira guk hartzen dugunak. Hemen eukita arrai freskua ez dugu Mediterraneo joan behar arrai erostea. Pasaira joaten ganean normalin barbarinak erostea, normalin izaten dira tamaina ezberdinetan klasifikatuak, eta adibidez hok dira handileak, hau da, handixama handileak, eta izaten dira ere bai txikiagoak. Batzuk prestatzen dira erabatea, bestik beste erabatea, eta denak daude honak. Eta kuriosidade bezala, barbarinak izaten dute hemen bigote bat, eta da berak dituzten harrapakinak saihesteko. Eta kolore gorrizka hau ematen dio itxaskiak edo mariskoa jaten dutelako. Eta barbarinen ezaugarrietako bat da oso aberatsa direla omega 3an, eta hori da oso ona bihotzarentzako. Eta zapore aldetik dakate haragia gogorra, trinkoa, eta zapore bizia. Beraz, ezin hobea dira plantxan edo labean egiteko. Eta bizitza pixkat errezteko eta pregitzeko adibidez barbarinak, Felix Arrandegian adibidez, egiten ditugu horrela filetetan, xerretan, eta pregitzeko ezin hobeak. Eta kozinatzeko garaian, hainbat eratara prestatu barbarina, eta horietako bat, horrela garbituta, alda egin labean. Eta beste modu bat, izango litzake pregituta, baina bai hortako hartuko genuke barbarina txikiagoak. Pregitzeko, horrela, oso-osoik. Barbarinen garaia izaten da apiriletik urrira arte. Eta barbarinak Euskal Herri mailan bai ezaguna dira arrai jaten den bada, eta garaian deni meintzat ondo saltzen da. Asmatuko zenuke legatzonek zenbat pesatzen duen, gaur Instagramen zozketa egingo dugu, eta gehien ondoatzen dena 100 euroko bonoa hemen Peskaria Felix Arrandegian gastatzeko emango diogu. Aupa Lander, gora Felix Arrandegia, eta lehatzorrek zenbat eukiko. 100 kolorau. 100 kolorau, eldu horre. A ber, ni keskak inau baina, a ber, tripak beteta aska o tripak gustuko dituzu pixatu baino lehen nuo? Ez da, ni bai, handiz esan da, Handila. Laus aspireun. Laus aspireun, ni 5 kiloko zango nik lomo eharreko, zizotorre. Bai, pisutxu ganea, askutan. 5,2, ni 5,2. Laus aspireun geratzen nahi. Laus aspireun. Bekatxiz, lamarri guain ez dinai galdu, nik 1 euro, 1 euro. Pasada bat, Bai, Arrandeian bertan. Eta parte hartzeko zelan gero. Hor, jarri berdezue, hor, guria ja rapatu du landerrek, bale? Laus aspireun, 500. Eta gero sartu Felix Arrandeian, eta hor behian jarri, zuen pixua, zuen ustezen badan, eta... Bea, bialduko, balantzan nola pixatu, jarriko argita garbi, eta zein berda, asmatu zehazki, okertuena gelditzen dana. Lander, zeatik anentzek, jo bestela, ez da? Guk orokorin izan du, laus aspireun, igual esan, laus aspireun da 53. Gustu hori izati esaia izango, epa. Bueno, nik hori izango, laus aspireun da 53. Ba, nik 500.
Vale. Bost berreun. Listo. Venga. Sekuntzen dauen. A ber, gertuen gelditzen naizen. Gertuen gelditzen ma naiz, bermeoa junda, soziadian jango izkiu. Arrapatutakoak, vale? Txokuen. Zue soziadie. Asko nahi honez uritxuten. Venga, bai. Patata ja egozita azkau, zurituko ditugu. Vale. Gurinak inaztu, sardezka batekin zanpatu. Muy bien. Eta ingo izutena da, erresago zanpatzeko eta erresago iteko puretxua. Bai. Ingoetena da, gurina hemen urtu. Ah, vale. Bai, zatik, nola guain hotza dago nau, hoi epela daude. Honek epel dauz, bai. Baina bestela, honekin oztuta eta gero gurinak oztaite zaigun hastia. Ordu ningotena dago ireki, aurre trukuti ez bertan sartu eta urtu. Eta behin urtuta daunean, hor barroa sartuko zu eta zanpatuko zu. Trukutiz benta lagunduten dauinak, Bai. Begote zan hone trukotxuek asko lagunduten daue. Bueno, hemen, batzu jadakau gurinetan, pinazik botako ditugu, eta pinazik epizkazik hortzen dianian, orduan ja botako dugu zerbak, espinakak. Zia zerbak barkatu. Bueno, martxan dakaunez, oire bai, bale, nik hau etxikitzen jugunez, txerreki txarraka, horri gehitzeko ere bai gero. Bueno, eta hor ikusi ere, telia ekarri ezu, zu margotutuk alda. Ez, neure handriek, amaiak. Bai, neure handri margotuta, bai, total artistida, neure handrik eta labakaz lagondute. Dakar, hori okintxun itxosora botateko, bai, penimondozkun. Doren da kutsokuen ja, betirako ia aguantaten badozkun. Pena, mato horre botatzen txasoa, ez da? Politxo da. Bai, hobeto da bi eraman bat gorrilla eta beste hori eta gorrilla bota. Da gorrize botatzen du, bai, ez da. Bueno, eta geure bai, liburuzka batekin, etorri zea, Bermeo 1975 zer da hori? Hori da jai egitaraue. Bermeoko jai egitaraue jaizen programie. Eta, bueno, nire amaz izan gordetzen, neuz jaizioen haitzen momentotik, orduan piste bat emoten duzku, horretako ze... Zure... Berrogeta mar urte. Urteotakoa zea? Eso, ez. Orduan, berrogeta mar urte... Amar urte ni baino gehiago. Bueno, eta... Ni laro eta bostekua. Bai, betu. Eta orduen, hori ondino erderaz dau, gaztelaniaz, ze aldi horretan justo neuz jaizo, disembrien, eta Franco izan, ba, ez da itz. Zuzean, eran eizarrenan kintakoa. Bai. Eta orduen, ekarota hori programie, apurtxue bertan, gero denpori bakun ikusten da, ba hori, zelako jaize konsien, zelako publizidadi dauen, por ejemplo, telefono zenbakizeti ez irula usifreku bakarrik. Benetan? Eta bai, da gauze kuriosu, eta... Ekarri eta akutzi, abertzeta ze da hono barruan. Bai. Eta, orduan, hori zure ama gordetzen zituen. Bai, no, eta dako sondino gordeta. Bai. Eta gaur egun jarraitzen da egiten olako liburuzka bat, Bai. Egiten dalela hori, alkati nagurre, bai. Eta gero gitxitxik, hemen da, por ejemplo, argazki lehiaketa bat, gero tendiz Bermeoko historizek eta kondairek, bai. Eta, por ejemplo, hau da, baseran imintzauen ur tubo batzu Bermeotik ez da inorarte. Ai, ama. Bai. Eta gero, ja dator, jai egitarau, Eta jai egitara honetan bazten da dibidez, beitu. Eta hori da, azte nagusi hori, 10 egunak ateratzen dira hemen. Iraiak 6, aitan zorionetan. Aitan urte betetzeguna. Batzutan, almikeko zaizepe, almike dauz otxuet, almikeko ama, eta almikeko zaizepe hemen dauz. 6 de septiembre, sábado. Fiestas patronales de Nuestra Señora de Albóniga y Santa Eufemia. Eta, bueno, eta duez egun danatan, eta gaur, por ejemplo, martes 9 de septiembre, Día del Pescador. Arrantzale eguna. Guk zaten txagu, marinero egune. Marinero arrantzale egune. Eta hemen dauz bauri, gigantes y cabezudos, pasacalles, en la Plaza de España. Concierto a cargo de la agrupación musical, las encartaciones. Bueno, deitzen da, plaza hori. Goiko plazie. Eta gero badakuz bauri, pasacalles, banda humorística, gran traca y toro de fuego a las 12 de la noche, da, alako hausek. Eta guain, antzekua da gitaragua? Bai, eske, da egun bet, ez dauzena gauze espezifiko asko, eta sortuten dena da, girue, kuadrien arteko bauri jantzak, irrintzizek, santxuek, eta alako. Txokoa, gunda. Eso, alako gauzetxuek. Eta gero, esan txutena, lehen. Badauz, por ejemplo, hemen, publizidade batzuk, dizena, oso deigarrizek, eta telefonuk eta esan txutena, 3 zifretako bakarrik, gero da, beste egun baten, dia infantil, umen eguna. Beste egun bat, hori, itxasoko jokoak, bueno, hemen erdaz dakar, Eta itxasoko jokoa zeitezian hor. Bor, kukaina, lehen botaten zin antxarrak, eta antxarra hartu da zeukeruen etxera, orain gaur egun horre gauzek zintezegin animalek izeba, bestuteko, zukalki egune beba, Zukalkia eta ziarrua guan, Eso, zigarru, baitu, zelako, erretratuk eta zelako gauzetiez. Eta gero, baitu, beste bape bai, premioa, bai. 6.000 pesta. 6.000 peseta, a los grupos vistosamente ataviados se les concederán los siguientes premios. Eta lehen, arrantzale egunin bebaiote esan dan, vaporak, adornateko eta lorak asimitzeko modo gauza. San Cristobaletan gidarizek eitzen dagoen modun kamioietan, arrantzale egunin, marinero egunien etxezan dizen, vaporak engalana, lorak asimini eta politxo emini, da premizuk edo sarizeko tezan dizen, vapor edo itxasontzi politzen txako. Bai.
hemen pinazik, ja batzu jakin gorrituta dazkau. Vale, hau belisto. Eta zia zer badana gaina bota. Eta beha gauz Hau segitu botako tona amurrizten orduan, ezta? Haundiak emategue, baina segitu amurrizten Bai, horre bai, laster ditzen dize. Pixka eta horren pare bat Berrintxu. trokita haueken du, baina hauziok earki. Bai, hori, Abona, eta karri igual, betu, errezago tenemos zanpatzeko, bota labanakin lau pusketahin, Vale, eta gero vale. sardezkakin Muy bien. zanpatzen jun. Vale. Bai. Hori Bai, da, arrazoi. biguntxu dauz. Bai, Vale, da gero hau, negaz. eta zanpatu ondo, eta gero botako ditugu olibak eta albaka ostoke bai bertara. Vale, hemen pixka dana bate bota ez, baina bai. Lehen esan Listo, dutena, hola, erreportuta. hainbeste gauze diez, bai, gitxik esunde eta orden apur bategaz, politxo itxen da platera, benetan. Bueno, eta festa galde bate utzita, laizter oporraldia bukatuko zaizu, eta lanian hasi beharko zea, ez da? Exactamente, exactamente. Akordati be. Ja, astuta, Gu azten gari ez, irailaren batien. Irailaren batien. Preparaten, da ikasli ikasten diez. Egize da, bermion azten diz apurtxu berandu hau. Jai patronal bat izelez, guale azten dize. Gutza hautan berdin, beti euskal jaiata geho, beti. Ahí está. Eta esaten dabe bai, udi akabateko momentu. Gentiri udi akabaten datxo, abustu akabaten daniko, bai, bermion da, zautzen bigual, akabaten da apurtxu berandutxo hau, setiembrien, irailien apurtxu bet, berandu hau. Eta, bueno, jaizek esan dabe barrikuek, beti daue, familizen be beste giro bat, eta eskolatan be, bueno. Eskolan, Bilbo alde nibiltze zinazu irakasle bezala, Bai, ni Bilbon aurrek aldeber institutuen, Vale. eta orduen, bermiora zuteko be batxutan, jai egunetan be, klaro, nik institutu non bidot, klasik emon bidotez, eta kasu honetan, ba, ikasketa buru nahi, antolamentutan ibiltzen nahi organizazioen, eta, bueno, ez da inerreza, bai, saiatuten gada, ba, eskapadatxuen bat itzen, eta gero azte burutan, sobre todo, fin de semanatan, bai, bermioko zaizek disfruteti topera, bai. Eta zezan behar nizun, leheno etorri zinean behintzat, soinketa, o irakasle zinean, edo arlo buru, o... Bai, eziketa fisiko, esan izun, ez da gimnasia, soinketa, ez gorputz eskuntza, eziketa fisiko. Eta esan izun, physical education, inglesez be. Oidek. Buruak akabote bazela, gateta. Bueno. Eta sasoi ontan jaia gehiago, Normal, bakotxa Bueno, beran eta orduan, aurten zer erronka dakazu, zer nahi diozu sartu ikaslei zerbait berria, o berdinakin jarraitu, o zein da ideia? Beitu, kontatuko dizu gauza, kontatuko txut gauze bat. Eta da, ez da sekretu bai, entzuna aurten da, txalaparta bat erosi institutorako, eta musikako irakasliek, eta ikasliek, gitxike, asko diz txalaparta joten ikasten, eta gero, eta hemen aprobetxako tezateko, botako txagu, atletikeri mesuet, ea aukera badakun, bertan samamesen gure ikasli izuteko, bertan txalaparti izuteko, eta, bueno, ikusleguei girotuteko. Eta gure ikasli, protagonista izateko, batzuk oso egoera zaurgarrietan bizidiez, aukeri imoteko eureri, txalaparti izuteko, eta musikaren bidez, euren bizize, gora ekarteko. Ea lortuten badugun. Erronka bat hori da. Seguru, bai, eta gero, horren ari ere, bai, euskal ondarea, eta ez da euskara bakarik, euskeri bakarik, eure hizkuntzita listo. Guk ondare asko daku, bai gastronomikue, bai kulturala, bai folklorikue, bai herri kirolana. Bai atletik esan deken. Bai, atletik eta talde danak, Euskal Herriko talde danak. Baina atletik. Bai, ni atletik zali nahi, hori alan da. Eta orduen, lortutie gitxike, euren arte modu naturalien da imposatu barik, lortutie bai euskal kulturie, da bai euskari behek gitxik euren bizitzetan, sartxien jutie, sustraituten jutie, eta hori aurtengo erronka. Ni pentsaten do lortuko dule, eta horretan gauz. Eta gero esate zenuna ere bai, hortaz gain, beti, gaur egun nola hainbeste mugikorrak, pantaiak, Netflixak, umek daudera beti nahi dutela beti pantaia tarten ibili, eta horrei bueltat eman berdio, ez da hortan ibiliko zea, ez da? Horre, asko nahi neu, bai, kontuz, eso es. Ikasten asko nahi apurtxu bet, eta hor nabil bueltaka ea lortuten badoten tesi bat eitxie edo doktoreta bat eitxie horreri buruz. Bai, gure nerabien lo orduak, alde batetik, bestetik, zenbat ariketa fisiko egiten dauen, eta bestetik zenbat pantaia ordu emoten dauen. Horrek iruren astute, saiatuteko, lortuteko, bai familizek, bai irakasliok, eta bai gizarte osube, eta menbe aukeri dako hori esateko, pantaia ordu horrek murriztuteko, eta gauza osasuntxu hauek eitzeko. Egon biharren pantaia baten aurrien, sukaldatu, jarduera fisikoa egin, kirola egin, jolastu, bizitza, pantaietatik kanpora zutie. Eta nik usten de gaina, umek, oituten baitu zuortarak guztuago daudela, sanuago daude, hori egizten dira, eta errexo iten duelo. Orain, udien pasaten da, asko duez kanpamentutara. Eta kanpamentutan ezin txabi mobiek egon. Dauten izazte bat, azte bi mobil barik,
eta, oie, Keston guztua. datos de maravilla, deskonektat, desintoxikatuta. Claro. Baina gero ja bueltatzen dizozta, txas, bai, penida, bai, bueno, gitxik egu ez, dani beti izaten dute, ez da gauze bat egun baten aldana ire basi, baizik eta gitxik, bai familize, bai gizarte, eta gurasoek despistatu gabe eta gainean egoten, ezta? Bai, komunikabideek eta danok geure aletxu imitzen, geure granotxu imitzen. Bueno, nauzi, hemen lan, ikusezu pure patata egarrain deula, hemen hau hilein dadakau, gero feta eta kaparra bota berezio, hau prejitu, eta ingo duna bitartean beste reporte bat ikustea. Ederto baten. Gungo gea, Sagan Agustin kulturgunea, eta ikusiko zue, bertan zerbait goxo-goxua prestatu duek. Gauza asko ititue, baina jaknariak ere bai. Eguardion, Joseba, garazi naiz, Kulturaz Kultur Kooperatibako kidea naiz, eta gaur Azpeitian gaude. Azpeitiko plaza nagusian aurkitzen gara, San Agustin Kulturguneko atarian, eta gaurkoan gure proiektua ezagutzera gonbidatu nahi zaituztegu. Guazen! San Agustin Kulturgunean aurkitzen gara, ikusten duzun moduan San Agustin Kulturgunea espazio ireki eta dinamikoa da, eta bertan kulturrekitaldiak eta ostalaritza uztartzen ditugu. 2011 urtean ireki ziren San Agustineko ateak, eta gaur egun Kulturaz Kultur Kooperatibak kudeatzen du. Kulturaz Azpeitiko Kultur Kooperatiba izaera soziala duen kooperatiba bada, eta San Agustin Kulturgunea kudeatzaz gain Dinamoa Sormengunea eta Zoreazo Antzokia ere kudeatzen ditu. Horrek kultura osotasunean lantzea ahalbidetzen digu, kultur ikusgarritasuna, sormena eta transmisioa landuz. Herriko 3 azpiegituraren kudeaketaz baliatuta eta herriko zein eskualdeko eragileekin elkarlanean, urtean bataz beste 200 bat ekitaldi izaten ditugu, San Agustin Kulturgunean eta Zoreazo Antzokian, eta sormena eta transmisioa lantzeko dozena bat proiektutik gora ditugu martxan Dinamoa Sormengunean. Sormen egonaldiak, ikastaroak, tailerrak, mediaz eta sentsibilizazio saioak, eta bar. Azpeititik eta eskualdetik sortuta Euskal Herrira begira euskal kulturaren sustapenean dihardugu lanean, eta era guztietako ekitaldiak, hitzaldiak, erakusketa, kontzertuak izaten ditugu San Agustin Kulturgunean. Kultur jarduera izatez aparte, ostalaritza zerbitzua ere badugu, eta ostalaritza zerbitzuari dagokionez, egunero dugu irekita kulturgunean, eta eguneko menuak eskaintzen ditugu astegunetan, asteburuetarako karta daukagu, eta horrez gain taldeentzako menu bereziak eta luntxak eskaintzen ditugu. Azpeitiko kultur mahaiak herrian kulturgune baten beharra identifikatu zuen, eta horri erantzuteko udalari eskatu zion egokitzeko espazio bat, herriko espazioa kulturgune izateko. Orduan, Eliza Zaharra egokitu zuen kulturgune bezala irekitzeko, eta 2011an ireki ziren bertako ateak. Azaldu dizuet San Agustin Kulturgunearen historia eta ibilbidea, eta proiektua aurkeztu dizuet labur bada ere, eta orain sukaldera pasatuko zarete, bertako plater bat ezagutzera. Hau Kurro da, eta ni Joseba naiz, hau gure sukaldari da, eta ni ostalaretzeko arduradun bat naiz. Gaurko platerra izango da, zapue labien, patata panaderakin eta esparrago trigerugin. Lehenengo pausua izango da patata zuritu, panadera estiloa hola jarriko deu. Bandeja bat hartuko deu, oliba olioak botako deu, eta jarriko dugu baita ere zapozalda. Labean sartuko deu, eta labien eukiko deu 20 minutu. Eguneko menuen aurretiken 4 bat aukera eoteie eta bigarrengoz beste 4 bat aukera hola eoteie. Postrie, barne, bigarrengo aukeran beti izate deu veganuentzako o vegetarianontzako ere bai. Patatak ja hemen egina dazkeu, eta oain egingo deuna da zapue hemen gainen jarri, eta labea sartuko dugu. Eta, aparte, esparraguke labin sartuko dugu aparte. Gure sukaldaritza normalean nahiko tradizionala izatea. Bai, saiatzea bertako produktuekin eta lan egiten. Listo, ja zapue prest dakeu, labetik atea dugu antxe, eta ja izango litzeke
bai zapu eta bai esparraguek platerin jartzien. Bueno, San Agustin kulturgunea ezagutzeko aukera izan duzue, gure proiektua ere aurkeztu dizuegu, nola sukaldatzen dugun ere ikusi duzu eta gonbidatzen zaituztegu, aurrengo batean gure kulturrekitaldiren batean parte hartu eta gure ostalaritza zerbitzuaz gozatzera. Eskerrik asko. Agur. Agur. Hau pairugote, gora azpeitiko udala olako leku bajartzeatikan eta zuei goxatu arazteatikan. Ze leku eharra eta egia san, ze baliagarria herriantzako, ez da? Bueno, dude barik. Budi gabe. Besarkada handi bat eta jarraitu horrela, eta gu gurean jarraitu behar dugu. Hemen ingotena da, sartai bat berotzen jarri gero barbaina prejitzeko. Hau da gaitxura guantxe, A ber, usentxue. Usendu, beitu. Nahazu, beitu, Aldezu, sukuare pixka daztatu, hola, beitu, Sukutxo hau, hola. Dakala, esti pixkat, sojatxua, jengibre eta limoia. Hau, samako mineako zuniko be. Bai. Ba, irakaslientzako berremei jona, Apunta. Ez isilteko, ez da? Ez, sama ondo izateko, da ez isiltzeko, baina, sama ondo izateko. Eta gero, daztatu biharrezuna dare, bai, patatana. Vale. A ber, gatzan puntua nola dakaun, piperran puntua, segurazki zerbait bota biharko zaiola. Gatza apurtxu bet. Bai. Bai, bueno, azeitunekaz badako, ja, olibakaz badako, Ba, bordun piperra bota. Piperra Hola, pikante pixateu gitzeko, bale? Venga, eta ingo deuna da, Larbes, hemen ja, behitu nola murriztu zaigun zubasuan. Claro. Emateu espinak egizteu lagota, eta behitu nola nio zeuden, Gorarte, zau. Gorarte. Bueno, launak, hemen ingo deuna da feta bota. Eta, bueno, hau zure kontu, ingo zuna da behitu. Vale, esan. Oia horrutzi, txukundak haula, feta gazta ingo zu lauki txikitan. Vale, eta bertan naztuko deu. Alkaparrakin, eta hau listo dongo da, gero platera eratzeko. Hau listo dakau, piperra gotaldio, bai. Bai, ikusten dut. Listo. Eta egin usaitu indet eta dana. Bai. Hemen inbertena da, sartaia jarri, barbaina pregitzeko, eta bago txerrek etxarraka. Nik amentako txukingotez, gazta llegaz. Bikain, hortxe bertan. Enai matematikakue, bai... Ondo zuaz. Jende asko topatuko aldeo Bermeon egun hauetan, A tope, ez da? Sobre todo, marino egunien, gaurko egunien, sobre todo, arrantzale egunien, da gero, esan txuten azokan, bebai, jente asko torten, da batez behar azte burutan. Azte barruen... Claro, segun nola topatzen zuen azte burua tokatzen nien Euskal Jaitan eberdinak, eta azte burua tokatzen nien mekatxiz lama. Hau da, baimen askatu bizu Herriko antzako hobeto azte burua tokatzea, Claro, bai, asko sobeto. Eta gero kanpoti datozen personantzako, bueno, azte burutan datoz, eta bueno, albokorriku eta jente asko torten da, bai Gerniketik, bai Mundekati, Busturia, Pedernales, Ordeana, bakizotipe, bai Mugizetik, bai pillo, bai jente. Eta gaur egunien, bueno, garraio bidipeneik ondo dauz, nola gomendatzen da jutia, bai garraio bidez, bestelatanak auton juten dira, eta gero keston treskantza, ez da? Bizkai busegaz eo trenez, asko sobeto, bai, kotxez baino. Bai. Hau listo, botako tortun barrora. Ingo deuna da, behitu, ez dezeiteko guztiz, eta hola topatzeko gauza batzuk, ingo deuna da bain, zutatik atera, eta zutan kanpoan gehituko jozu gazta, eta kaparrak pixka puskatu gola labanakin, eta ere bai gehitu bertara, bale? Hau orduan botako lela, hoi bota ja berroa, gatza hemen, eta hau bero da honian, ingo etena da, barbaina pregitzen jarri. Haula. Bueno, barbaina zituen ite ja, Bai, hori berez ingo datuz, bai. Minutu bat, alde bakotxetik gehiago gabe. Eso es. Bueno, hola segarreko deu, eta bagoaz txerrik itxarraka. Bueno, eta txokuan, zer dakazue gaur bazkaltzeko? Bueno, bazkaldu gaur behandu iritsiko zea baino, eta gize hongo dia prestatzen. Berandu eta gitxi, bai, guk itzen du albadan, marmitxe. Marmitakua. Marmitxe, claro, atunegaz, bueno, atune egaluzie, eta gero txorizerugaz patatak, eta bueno, marmitxe albadan zan, lela igual ensaladatxu bete oso zeligero txue, eta gero marmitxe, eta postrie bai izoskize, bainillasko izoskize doalan, edo tartaren bat, edo pastel txutxikizek, bai, sobeto marmitxe. Bai, esan txuten modun, bostetan, seiretan, ez da egoten gorputxe gauzela, amaiketako potenti itzen. Eta horretzan dekena atune egin, zeatik anemen gaina erreportai batin genuen, bai, bermoa junginala galdetzen, zer dan egaluzia, zer dan atun gorria, zer dan. Zuen nola ditzen diozue? A ber, nik esaten txat... Atunak, dan atuna dia, berez, ez da? Claro, bai, diferentitez. Nire gola esaten ungeo, atuneta goaz. Eso es. Atuneta goaz, eta gutu ginen arrantza, eta ebo altzeguna egan motza egaluzia, edo mon jarrapatu. Eso es, bai, orduan, atun erutara du, ez, bai, galo. Gauza bat, egaluzi da gozue, zuritxu haue, eta gero egalaburre, edo hauri bai da atun. Eta egalaburre da gorriz haue, zikutxu hau alapurtxuet. Bai, kozina ustu ezkeo, bai, baina gordini jateko da hobetu, ez da? Bai. Sekuo, bai, baina
bentreska koipe mordo Hori bat, bai, igual hori bai, gehiagita, na, potentia, Ez pentsa, nik albadoten, Ina jo egaluzia? egaluzi beti, bai, bai. Vale. Eta gero badago bast, egala, ez dakala ez luzia, ez motxa, gu monja deitxe jola. Bai, hori ez dakit. Ez dakizu hori? Ez dakit egiz esan, ez. Patudua. Bai, patudo bai entzundot. Patudua. Bai, hori Vale. entzundot, bai ez. Baino monja hori ez. Hori igual zaruzko hau izango da, Bai, monja, Eso monja, Edo neusakin beze, zenina oso itxosoko hau zetan be. Ba hori da, tonuz, ubezuz, da potolu, baina egala, kaka erdibidekoa, ez luzia, ez mota. Ja. Bai. Bastaitz, behitu. Eta zezan behar Kauze barri betik azioten. Orduan, eta zimarroiei nola, egamotza nola ditu zaio? No, bai, zimarroie. Bai, bermion be. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, aurrena asaletetik jarriko deu. Vale, iru nahiko, Bero onber du, betu ze kolore da kanta aragileak. Hori parako da, Vuelta, eta vuelta inbiar dugu, Azaletik ikutu bakarrik inbiar du, zatik, a ber, ja, azala askatuko zaio zeituan. Fin-fina eukitzeuta, eta tak, hartu eta vuelta zeituan. Gauen, alde hortatik bukatu iten. Taka. Oi, zeu goxua. Hore, gauzeke bermion gozau zeniko esaten zau dauzela, mama, Habana, Kuba, edo hobeto gure bez. Bai, Aurrek irure bizan. Ona. Da zelan dauta gozo. Da gero bermion dako beste gauze bat. Zaten zu, gozo dauela. Bai, gozo ez da dulce. Ez da gozua. Ez da gozua. Goxua. Eta hori diferentia eta gatsa, ze gozo dau. Da igual, badaton hona zelako gozo. Hau ez da gozo. Mikatza zioneta. Ahí está. Hori pasaten dazku inoiz. Ona. Bueno, eta... Gaur afaldu txokuan ez? Txokitu kanpo, ez da? Ez da gaur gorputze afaizik itxeko. Gaur aiaten zaniko etxera, zapizeken du, maoieken du, da, sobre todo, garbitxuin bideuren gogun danatarako. Claro. Bai. Baten batek egiko ditu baino gehiago, ez da? Claro, bai, okin inbidiz. Zostan txinetxu aguantaten maoi batek, zazpitzik amaseiretxu aguantaten maoiek. Zapiz epai. Bai, maoiek ez. Bueno, ze politxo. Ze itxura, Bai, da useintxuna atorrena. Usaila hemen, earra. Alta gitana sartuko zaizkigun, baina ingo itugu, ez da? Bai. Jango itugu ta. Bai. Juan, botako jo hemen, txaka, berriz, Baitu zen, ondo duzen. Azaladetik esan dakoa, Zeituan buelta ma behar dugu, bestela peatu itea dana. Eta gero azali gabe gatzen zaigo, eta behitu zen gorri eta goxua. Eta gero, albotik edan. Eta edan. gero albuan jargo jo hori lagungarri pixkat. Ederto, Eta indeu, gorko historia. Kompleto, Indeu. Proteina... Bueno, hemen dikan, beste aholku pare bat eman behar duzu jendiai, esan gendun bezala aurrekoan, eseitara eta eseoteko, ariketak iteko, aurrekoan oso ondo esplikatu zenun da, ze... Ba hor dauz irula gomendio, eta oso errezat izena, konsejuek. A ber, bat, zeure neurri den bizu, ariketa fizikoe, hori argi dago, ezin zarazi inorko pizeten. Beste bata, non ogazitzen basun, hobeto, motivazio kitzeko. Ja, pike sano hoi, ez da? Eso, pike sano eta arrastrateko apurtzuet. Ahí está. Gaur nini txia, baina lagunakin jonberde du niten hau, ez da? Sortzitan geratu nahi Joseba bizikletia zuteko. Ataka, bardun juni mine, kompromisu dakote da. Eta gu euskaldune kompromisu beteteku gara. Bai, eskua ematen bale, eskua ematen dugu. Eta gero bebai, esan duten moduen, topabizu gauze bat gustaten datxunen. Niri, por ejemplo, ugerreitzi ez da gustaten asko. Da badakotan, bai bermion, bai mundekan, aukeri esekuleko ugerreitzeko, aritzatzun, laiden, lagan, bai laidatxun, bai niri personalmente ez da gustaten. Niri gehiago gustaten daz, korzien ibiltzi menditxik, asfaltotik bai menditxik gehiago, beste persona bateri zeurele gustako datxu, palaka edo eskupilotan ibiltzi. Bai, ni frontoian gehiago bai. Claro, beste batxuri igual oso errazadana, eta bai, familizega zeitzi bai, kirola edo ariketa fiziko oso politxe da. Eta orain aukeri daue bai, ja, udi pasadazku. Bai, aukeri daue, por ejemplo, beste unien ekardun diskukaz, frisbiko diskukaz. Atxitxek eta mumape, alda bijoraztu lobakaz. Hau da, atxitxe eta muma igual, jesarritxe dauz, pasaten txoie, besti badator, eta hor, hartu emona itzen da, total, gauze politxe. Hori, amona ez bota oso fuerte. Suave. Kopetian emanga, bibili, Bai, gero, pike bat dago, igual amuma, gero fuerte besti, Hori pasaten da batxu namen. Ona. Bai. Lagunak, behitu ze platertxo goxua prestatu deun, Eta osasuntxua. Eta osasuntxua aldiberia, montxe esan dezu egia. Bai, oso osasuntxua. Eta hori, ariketa fizikoa ez utzi itiai. Zeratukan batzuk, esategoa, argaldu nahi dit, ez dakizena etin, jatia utzikoet, koipia utzikoet, patata utzikoet, ez. Hemen berda, jan fundamentuakin da kirolare, bai, fundamentuakin. Kirola, ariketa fizikoa, osasuntxu, bizitzeko, eta bizitzari urteak emateko, da urte horiei bizitza. Ona, porque bestela, urte asko biziz, baina oker bizi bai. Ahí está. Hobeto gutxita ondo, ez da? Bai. Bueno, bizi beharganak ondo bizi, bintzat, ez da? Exactamente, hori da. Ondo. Bueno, lagunak, hau perexil pixka jarri, argina notara nikutua, eta mentxe da, gau, barbainak, hola, era berexi batian, eta.
Guk txokoan ningo genitun parrillan vuelta. Bai, Eta gero bai, refrete txoki. bai. Baina hemen gora etortzen. Esan zu txokoan, eh? Eh? Soziedadian esan da txokoan, que buena, ya. Bueno. Nastata zauze, eh? Eskerrik asko etortzeatik, Bueno. urren are zure saiongo gea. Etorriko Eta gara. zuek, ondo pasa eta betikoa ez pasa festetan. Aio lagunak. Agur.